Amaia naiz, eta nire biografia kontatuko dizuet. 2012ko apirilaren 30ean Gasteizen jaio nintzen. Txikitan, negartia, beltzarana, iletsua eta oso kuriosoa nintzen. Nire pisua 3 kilo eta 420 eta 18 kilokoa zen. Nire luzura 59 zentimetrokoa zen. Lehengo egunetan jan, lo eta barrezka nengoen denbora osoan. Nire etxean txikitan Maitea txikia deitzen zidaten. Eta nire izena nire amabaren izenaren bezalakoa da. Eta un dia egiten naizenean, handeleño izango naiz.